Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur iraiak 27 dugu, asteazkena. Arratsaldean zuri ere, Ainhoa? Arratsaldean Larraitz. Gaur ere egun eguzkitsua ez da, eta ere zaigu. Bai, eta ematen du ere, bihar horrela jarraituko duela, beraz? Ongi. Oraindikan ez da antzematen, ez da udazkena gogor sartu denik, ez euria, haizea daukagunik, beraz aprobetxatuko ditugu azkeneko egun eguzkitsu hauek, ez da? Bai, gero udazkena luzea denez, ja aspertuko gara. Udazkena eta batez ere negua, ez da? Bai. Bueno, gaurkoan, zer dugu efemerideetan? Gaur bezalako egun batean, historia kontuetan Espainian eta, garrantzitsua izan den zerbait gertatu zen, baina gero ikusiko dugu zer, eta frankismo garaikoa. Eta gero bestalde, gaur egunero jende gehienak erabiltzen duen tresna bat ere funtzionamenduan jarri zen. Oso ongi. Eta gero ikusiko dugu zen. Oso ongi. Eta gaurkoan, egunkarietako albiste protagonistei dagokionez, Diario de Navarra egunkarian adibidez ikerketa baten berri ematen digute eta antza denez adituek esan dute Nafarroako prostituzio bezeroak geroz eta gazteagoak direla. Beraz, hortxe ikusi ditzakegu datuak eta protagonista nagusienak argazkiari dagokionez Trumpetarra jo izan ditugu, izan ere atzo hantxe Washingtonen izan zen Espainiako presidentea eta Donald Trumpek babesa eman zion. Bestalde Diario de Noticias egunkariari dagokionez, errefuxiatuen harreraren inguruko albiste nagusia dakar gaurkoan, izan ere aipatzen dute datu bat eta neko esanguratsua dena, Espainiak 180.000 errefuxiatu hartu behar zituela eta oraingoz eta gaur egun ez dira 2.000-ra iristen. Eta kontu gehiago, etak agiri bat atera duela eta gara egunkarian ikusi dezakegu erakunde honek aipatzen duen guztia, errefuxiatuak ere aipatzen dituzte, eta berri egunkarian gaurkoan oso elkarrizketa berez egiten dute, izan ere Artur Masi elkarrizketa egiten diote gaurkoan, Kataluniako presidente ohiari, beraz nik uste gaurko egunkarietako azalak ere interesgarriak. Bai. Beraz, egunero bezala, gaitezen efemerideekin. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1975 urtean, Espainian frankismo diktaduraren testuinguruan gobernuak azkenengo biktimak fusilatu zituen. FRAP eta PSE-ko 3 militante eta ETA-ko 2 kide. Historia kontuak alde batera utzita, 1988 urtean Estatu Batuetan interneteko bilatzaile tresna famatuena Google funtzionamenduan jarri zen. Gaur egun, erabilienetakoa izateaz gain, enpresak beste zerbitzu batzuk ere eskaintzen ditu. Esate baterako, itzulpengintza edo dokumentuen eta egutegien kudeaketa. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexi dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak. Poliziaren foru legeak agerian utzi ditu, lauko gobernuaren desadostasunak ahal duguk eta ezkerrak osoko zuzenketa jarriko diote poliziaren foru legeari. Geroa baik eta EH Bilduk bakarrik babesten dute legea. Eta gaur-gaurkoz badirudi polizien legea ez dela onartuko, Beaumonteko hartarazi du foruzaingoaren etorkizuneko bilakaera baldintzatu dezakela. Aurrera eginez albistekin, Salestarren plana legezkoa dela dio auzitegi nagusiak. Epaiaren aburuz, Iruña erdigunean solairuan hitzeko dorreak eraikitzeak ez luke araudia urratuko. Bertzalde, Nafarroako interes orokorrak kaltetzea leporatu die Uxue Barkosek UPNri eta Espainiako gobernuari itun ekonomikoa, abiadura handiko trena eta Nafarroako ubidearen inguruan aurrera pausak eman beharran oztopo eta trabak jartzea leporatu die. Ela sindikatuak Bertzalde Madrilen atzetik aritzea leporatu dio Nafarroako gobernuari atzo prentsaurrekoan
erran zuenez. Eta 2016ko Sanferminetan izan zen bortxaketaren epaiketa ate itxiekin egitea nahi du biktimak. Eta gaurko albisteekin bukatzeko tripontzia urteberriko saria aurkeztu dute Gure Esku Dagoketa Kontseiluak. 60.000 euroko sari nagusia eta 6.000 euroko zazpi banatuko dira urtarrilean. Eskerrik asko Aitziber Iturria, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin egunero egiten dugun moduan, Diario Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan Diario Navarra egunkariko lerroburu nagusiak, adituek esan dute Nafarroako prostituzio bezeroak geroz eta gazteagoak direla. Munduko medikuek gai honen inguruko ikerketa egin dute, hauexek aipatutako datuak besteak beste, 800 emakume daude prostituzioan lanean Nafarroan eta 2000 bezero daude baita ere Nafarroan. Gaurko argazkiko protagonistak Mariano Rajoy eta Donald Trump ditugu, izan ere atzo Espainiako presidenteak ara egin zuen bidaia. Trumpek babesa eman dio Rajoyi, horrelaxe dio lerroburuak, Espainia herrialde handi bat da eta batasunean jarraitu behar du, adierazi zuen Amerikako Estatu Batuetako agintariak. Bestalde bukatzeko bi albiste gehiago eta bata gainera argazki batez lagunduta, alde zarrera sartzeko kexak garraiolarien artean. Eta bukatzeko, hauteslekuak itxi eta zigilatzeko agindua eman dio fiskaltzak Mossoei. Bestelako kontuak gaurko Diario Noticias egunkariko lerroburuan, Foru Gobernuak ura eramanen du Herriberara modu jasangarri eta arduratsuan. Landa garapeneko zuzendari nagusiak esan du ministeritzarekin akordio bat dagoela. Eta honekin batera, Isabel Elizalde kontseilariak gogoratu du ura mugatua dagoela. Gaurko argazkiko protagonistak atzoko elkarretaratzeko manifestariak ditugu, estatuaren errefuxiatuen harrera falta salatu dute. Espainiako ordezkaritza inguratu zuten atzo Iruñan arratsaldean. Eta bukatzeko, beko aldean lerroburu txikiago batean, hauxe daukagu Rajoyek Trumpen aurrean esan du independentzia deklarazioa Kataluniako parlamentuak eman beharko duela. Bestelako kontua gaurko gara egunkarian, etaren agiriak atera da gaurkoan gara egunkarian eta bera adierazpen batzuk ekarri dituzte lerroburu nagusira, ziklo politiko berri honetan eta ez da eragile garrantzitsua izanen. Kataluniaren egoeraren inguruan ere hausnarketa egin du etak argitaratutako agiri honetan. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak errefuxiatuak eta bereziki errefuxiatuen errealitatea dugu, deadline errefuxiatuentzat. Errefuxiatuak hartzeko epea amaitu da, Espainiak 180.000 hartu behar zituen eta egun soilik 1.983 daude Espainian. Hortxe dugu gainera Espainiako esi handi bat eta errefuxiatuak ibiltzen. Bukatzeko beko aldean Donostiako zinemaldiaren inguruko albiste, Ricardo Darinek Donostia sariaren besarkada handia jaso du eta bukatzeko ekonomia kontuak langileak partaidetzazko enpresa ereduan protagonista. Berri egunkariko azala interesgarria gaurkoan, Artur Mas, Kataluniako presidente ohia eta PDCAteko presidenteari elkarrizketa gaurkoan, hauxe diote bere adierazpenek Espainiako estatuak Katalunia galdu du eta bere argazkia tamaino handian ikusi dezakegu goiko aldean. Kataluniarekin jarraituz eta lerroburu txikiago batean, bozkalekuak etzi ixteko agindu die fiskalak Mossoei, Kataluniako polizia hasia zen bozkalekuetara joaten, baina fiskalari erantzun dio ordena publikoa nahasi dezakela leku horiek ixteko aginduak. Eta bestalde bukatzeko eta Kataluniarekin aurrera jarraituz, Bilbon berriro elkartzeko deia egin dute, Gure Esku Dago manifestazioa eginen du larun batean, Kataluniako egoera salatzeko. EAJ eta EH Bildu alderdiek sostengua eman diote martxa honi. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak egunero bezala, batetik benetako munizioa erabiliko dute berriz ere Bardeako tiro poligonoan, bestalde heldu den udaberrian egonen da erabilgarri Mendillorriko igogailua,
Eta bukatzeko, ba alzenekien Iruñetik 2 ordu eta erdira kontzentrazio eremu bat izan zela, omenaldia gainera asteburu honetan izanen da. Ikus dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, larunbatean eta ostiralean, arratsaldeko 8:00 Baluarte jauregian ballet flamenko Sara Baraz ikuskizuna egonen da. Sarrera 40 euro. Ostegunean eta hilabetero azkenengo ostegunean, arratsaldeko 8:30 Iruñako Katedral hotelean kontzertu zikloa eskainiko da. Jazzeko musika izango da eta doakoa da. Aste honetan Zentral Cafe Antzokian kontzertuak eskainiko dira Beltza Weekend programaren barne. Musika beltza eskainiko da eta sarrera 40 eurokoa da. Iruñako Zabalgunean ostiralean arratsaldeko 5:00 Ensantzenuit ospatuko da. Denda kalera aterako dira eta 22 orduetan zehar bere zerbitzuak eskainiko dituzte, doako sarrera. Ostiralean Atarrabiako Kulturetxean jai aurreko kontzertua eskainiko da Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren eskutik. Arratsaldeko 8:00 izango da eta sarrera 5 eurokoa. Ostiralean ere Zizur Nagusiko Kulturetxean antzerki musikala eskainiko da. Deprimital Zitzenburua izango du, gaueko 10:00 izango da eta sarrera 10 eurokoa da. Ostiralean ere gaueko 10:30 La Carbonera tabernan Correcaminos Rock and Roll ban entzuteko aukera egongo da. Sarrera doakoa. Larunbatean Burlatako Kulturetxean musika klasikoko kontzertua egonen da, arratsaldeko 8:00 eta 3 euroko sarrerarekin. Larunbatean Nafarroako Beku lantegian ikastaroa egongo da. Impresora 3D bat eraikitzen ikasiko da eta matrikula 489 eurokoa izango da, baina impresora 3D-rekin prezioaren barne. Igandean Olondoko erreferentziako zentru historikotik bisita gidatu bat eskainiko da Eugiko Arma lantegi zarra ezagutzeko. Doakoa izango da eta goizeko 10:00 hasiko da. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 27 dugu gaurkoan, asteazkene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Gaztediaren etxean ikusgai Creamundos proiektua 14 eta 18 urte arteko 80 gazteren proposamenak garapen jasangarrirako agenda herritarrei hurbiltzeko erakusketa zabalik egonen da irailaren 27tik, hau da gaurtik, asteazkenarekin urriaren 8 bitartean. Eta bestalde esleitu dira Mendillerriko igogailua eraikitzeko obrak zeina erabilgarri egon litekeen heldu den urteko udaberrian. Lanak gauzatzeko epea 6 hilabete baino gehiago da eta aurrekontuak 817.440 euro jotzen du. Bestalde Iruñeko udalak Txirrindula parkina bisitatzeko ate irekiak antolatu ditu gaur, goizeko 11:00 ordu bietara eginen dira lehenengoak eta arratsaldean 5:00 9:00. Eta bestalde uhin elektromagnetikoen gaur egungo errealitatea eta mitoak landuko dira gaur Ingurumen Hezkuntza Museoan. Eta bestelako kontuekin aurrera eginez, Batasun pribilegioaren egunean 687 bisita egin ziren udaletxera pasaden urtean baino 8,5% gehiago. Eta bestaldean faseko ordezkaritza bati harrera egin dio Iruñeko alkateak irisgarritasun unibertsalaren inguruan hitz egiteko. Bestalde, errefuxiatuen eskubideak babesteko elkarretaratzean parte hartu zuen atzo Iruñeko udalak. Eta Iruñeko udaleko ordezkariek mugikortasun urria duten pertsonen azalean jartzeko jarduera batean parte hartu dute. Eta Iruñarekin amaitzen hasteko 7.000 baimen banatu dira Iruñeko aldezarrera sartzeko, urriaren 10-tik aurrera kontrola indarrean jarriko da. Aurrera egin dezagun Eguesibarrekin lehenik asteazkenero egiten dugun moduan, ondareari eta naturari buruzko Europako jardunaldiak 2017 urtean eginen dira irailaren 30ean larunbatean, ondareari eta naturari buruzko Europako jardunaldiak izanen direnez, irteera bat antolatu dugu Eliako paisaia babestura joateko.
Bestalde, Eguesibarren izanen da Nafarroako saskibaloi koparen finala gizonezkoendako irailaren 29-tik urriaren 1. Eta bestalde, Eguesibarko udalean aurkeztu da Nafarroako Foru Komunitateko erremonte promoziorako lehen txapelketa Magna 2017 sari handia. Bestelako kontuak Eguesibarraldean berdintasunerako eskola udazkeneko ikastaroak abian jarri dituzte izen ematea 012 telefonaren bitartez irailaren 27tik urriaren 5. Eta datorren irailaren 30ean larunbatarekin ospatuko da Nola egin korrika mintegia jardunaldi honetan kirol honetaz gozatzeko teknikak azalduko dira. Eta aurrera egin dezagun Etxaurirekin, Antzerkia Muxutruk zikloa ospatuko da urrian, igande honetan izanen da lehen hitzordua Lapelu obrarekin, arratsaldeko 7etan. Bestalde, Udalbatzaren ezohiko osoko bilkura izan da gaur goizeko 9etan, Kataluniarekin elkartasuna mozioarekin. Eta bestalde, 2017ko euskarazko udalekuetan diru laguntzen deialdia iraila bukatu arte aurkeztu ahalko dituzue eskabideak. Aurrera egin dezagun Ezkabarterekin, teknologia berrien munduan erabat barneratuta, Bando Mobil izeneko app bat sortu dute Ezkabarteko udalean bizilagunak informatzeko. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zende aldera, kultura, kirola eta euskararroek urria azaroan antolatu dituzten tailer eta jardueren agenda aurkeztu nahi dizuegu, zuen parte hartzearen zain ezaztu izen ematearen epeak xehetasun gehiago udalweb orrialdean. Eta bestalde, Aizkibel mendi taldeak 2017ko irailetik 2018ko ekaina bitarteko irteeren egutegia dagoeneko prest dauka.